B mailan lanean 2004 eta 2005 urteetan jaiotako eskualdeko ikasleak aritu zarete, eta maila honetan 3 atal ezberdin banatu dira. Hitz-lauzkoa, bertsoen atala eta olerkia. Olerkitik hasiko gara, olerkien atalean 2 aipamen sari eta 2 sari nagusi banatu dira. Aipamen sarietako bat, neguko azken ostoa lanarentzat. Egilea, Binben Zubiarrain Lasa. Bigarren aipamen saria, Suge munduko lanarentzat. Egilea, Garazi Arozena Azarola. Bigarren saria, Iparrorratza lanarentzat. Egilea, Naroa Auzmendi Gorostiza. Eta olerkien atalean lehenengo saria, ahaztuta geunden lanarentzat. Egilea, Enara Nazabal Gómez de Segura. Anaia jasoko du. Bueno, ikustezuen bezala ez naiz Enara, bere nahi naiz. Enarak PCR frogan negatibo eman zon, baina 10 egunez etxen egon behar dauke, eta beraz ni etorri naiz. Eta Enarak esan bezala, bere lanari, ahaztuta geunden poesiari, sarrera diren hitzak irakurriko dizkizuet. Ez oroitzea arazo omen da, baina batzuetan ahaztea ondo datorkigu. Baina ahaztea, baita oroitzea ere polita izan daiteke, gogorra izan daiteken moduan. Baina zergatik beti gogoratu, ez alda ahaztea oroitzea bezain garrantzitsua? Bertsoen atalean ez da saririk banatu, eta hitz-lauz 3 aipamen sari eta 3 sari. Beraz, hitz-lauzko sariak banatuko ditugu. Aipamen sarietako bat, beste munduko hilketa bat lanarentzat. Egilea, Amets Sierra Godinez. Beste aipamen sari bat, Okupak baserrian lanarentzat. Egilea, Mikel Arrieta. Eta 3. aipamen saria, Emakume negartia lanarentzat. Egilea, Maialen Agirre Baez. Bueno, Maialenek ez du etortzerik izan, saria jasoko diogu. Gero berari emateko. 3. saria, hitz-lauz. Ipuinen atalean, Historiaren jirabirak lanarentzat. Egilea, Ireber Arotzena Aranburu. Txalo egingo diogu, iritsiko zaio, baina Ireberrek ere ez du etortzerik izan. 2. saria, hitz-lauz. Noizbait, nolabait, nonbait lanarentzat. Egilea, Nerea Urteaga Riaño. Eta B mailan hitz-lauz lehenengo saria, Mercedes lanarentzat. Egilea, Telmo Munduate Goikoetxea.
didazu kontatzen, zederren jakitea, maiteko zaitu dela, itxasoaren beste alde.